Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu Jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak Jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako Jovenin etxebizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean. Hemen gaude, Jito Alai frontoian. Gaur, zezenketen alternatiba, pilota partiduak. Equipo negro, Claudia Tatara, gola zue, gola neska! Bueno, neskak, zer modu San Ferminak, ongi? Oso ongi, bai. Eta orain pilota partiduak, gogotxe torri zarete ikustera. Bai, nire kuadriako batek jolasten du orduan hemen egon balgara animatzen. Behitu, eta egin du parranda edo dago fresko? Atzo goi joan zen. Bueno, fresko egan ez, baina, bueno, akibu San Ferminak nolako diren, baina, bueno. Bai, zaila da, San Ferminetan fresko gotea. Maratoi bada, pizkanaka. Eta egunen batatzen zarete edo ez? Bueno, mentuz bai. Buentatxo bat beti, baina egia da gero ikusi behar dela noiz atera. Kalibratu ditugu orduak noiz arte, baina bai, egunero bueltatxo bat. Beti dago eskusa, zaitzakia ateratzeko. Hori, da gaina Iruñako zarete zuek? Bueno, Nafarroko herri txiki bateko, baina Iruñan bizi gara bai. Vale, ni ere herri txiki bateko naiz, baina eske moneda esaten zaratea atrapatzen zaitu, hiriak. Hori da, kapitalak hori dauka, hiriburu. Kapitala. Eta zein da gaurko plana? Osea, lasai egon, ikusi ze giro dago? Ba hori, nire kuadriakoa irabazten duen, eta ezakit. Modu bueltatxo bat eman, gorka hor bizu ikusi, berlas venir, ezakit. Beti esaten dena, ez berlas venir bizka bat, eta bueno, ikusiko dugu gero aguantatzen dugun erritmoa edo ez. Haindik egun batzu falta dira, eta bueno, ikusi bat da bizka bat. Nola, bai, ezakit, espektatiba gabe, ea ber nola bukatzen dugun, bai. Oso, ongi, gorka hor bizu, gazteluen parantzan. Gatxo plana, ez? Osea, zaila da, ez? Horrelako kontzertu bat doainik izatea, ez? Bai, hori, eta gainera, aprobetxatu behar dugu ere, ze azkenean ere agortu ziren superrazkar zentraleko sarrerak eta izate aukera hori ikusteko, aprobetxatu behar da. Bai, guztiz, total. Oye, pues primeran pasa, eta ea kuadrillakoak irabazten duen, nola doizena? Claudia. Hala, pasa apa Claudia, eh? Claudia. Irabatziko du, ziur. Venga, neska, kongi pasa. Bueno, bikote, zer modu San Ferminak, ongi? Bai, oso ondo, gustora. Bai. Ongi, estrenatzen gaur. Estrenatzen? Osea, lehenengo eguna fresko zaude orduan? Zu ere? Ez, ni larunbatien etorri nintzen, ordan larunbatien txupinazua, egun dana tope, eta gaur egun pasa. Oso, ongi, eta zu ze fresko eta nola ikusi duzu iria, ongi? Bai, goizan etorri gara eta bastante muerto zegoen asuntoa, baina, bueno, gero buelta eman diogu, eta bueno, orain aprobetxatzen guztia da honena. Oso, ongi, bai, goizean edo gau paseroak daude, edo ez dela gainentzekoak lotan, ez? Orduan, normalean, gero arratsaldetan hartzen da martxa, eta gero gauean da pixka bat a tope, ez? Bai, hola izaten da, bai. Nongo zarete zuek? Ba, ni arrasatekoa. Ni Leinzarra. Leitzakoa. Leinzarra. Leitzakoa? Leinzarra. Non dago hori, a ber? Leintz gatzaga, Eskoriatza, Etxabaleta eta Arrasateko parte bat. Baina, bueno, Arrasate ere bai, Leinzarra. Vale. Etxabaleta eta esan duzu Lasarte? Eskoriatza.
Atxabalta eta Eskuitza. Bale, hor, inguru horretan. Eta lehenengo aldiz Sanferminetan ez? Ez. Zurea ez dara larun batean egon zinen. Eta larun batean nola ikusi zenuen iria? Topea zegoen, Bai, oso beteta, momentu batzutan agobia hau nintzen, baina bestela oso gustora. Bastante nahiko emozionantia izen zen, holan ikustia, eta bai, pozik. Eta normalean bazatuzte hola giro herrikoiera, zezenketak alternatibatetara edo ze egiten duzue? Bai, saiatzen gare, holako alternatibatara etorten, eta bai. Gaztelu plaza! Bueno, aurten diferentzia aurten ere. Baina aurten be. Aurten ere, baina aurten, ostras, ez da ohikoa, izatea horrelako kontzertu batzuk ere. Aurten aldatu inda apur bat, panorama, baina bueno, bai. Aldela antroak eta txosnak. Antroak eta txosnak, hori zure lema, antroak eta txosnak. Oso ongi, oie bikote, oso ongi pasa, disfrutu antroak eta txosnak, Gaztelu plaza ere, joaten malin batzarete, eta gora San Fermin. Hori, gora. Asko, hau bai. Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltxoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltxoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalos30.com. Bueno, Oier, zer modu San Ferminak? Ondo. Ongi? Bai, ze pilota guztoko duzu? Bai. Eta bentzaude nola animatzen, bat animatzen edo bakarrik ikusten? Ikusten. Eta zein da zure gauzari guztoko era San Ferminetan? Jolasak. Jolasak? Non daude jolasak? Horte. Atzean. Hor atzean daude jolasak? Bai. Ez neki eman, eta ze daude, ze egiten da? Dago rugbia eta esgrima eta... Rugbia eta eskrima? Ostra, pues nahiko jolasa raroak. Ja. Egiten duzu rugbi edo eskrima? Gehiago rugbi. Gehiago rugbi egiten duzu, ze launikan edo non egiten duzu rugbizu? Ez. Edo patioan? Patioan. Eskolako patioan. Bai. Eta Iruñako azarazu? Ez. Nongo azara? Mutiloa. Mutiloakoa. Eta egunero tortzen zara San Ferminetara edo ez? Bai. Gustoko dituzu? Bai. Zure jai gustokoenak dira? Bai, mutiloakoak baino gehiago? Bai. Bueno, pues oso ongi pasa, Oier. Vale, gora San Fermin. Gora. Bueno, Naia, zer modu San Ferminak? Oso ondo, bai. Gustora? Bai, oso gustora guztia. Hemen goazarazu, Iruñakoa? Bai, Aldezarrekoa, bai. Gainera Aldezarrekoa, osea, eta nola da hemen lo egitea, ze kriston giroa dago gauetan? Bai, baina joaten zarenean ja goizak dira lasaiagoak orduan. Ja, gainera zauden ekatua, vamos, lo egiten duzu ondo, osea, como sea. Zein da zure rutina llegatzerakoan? Egiten duzu horre pantraka txuriak horruztearena, blanko nuklear polbo hoiekin, nola ez? Garbitzen ditut eskuak, kentzen dut arropa eta lotara, osea, ez dut ongitzen ezer. Eta zein da zure momenturik gustokoena San Ferminetan? Janariak eta hola, osea, goizean, arratsaldean, gaua baino beto. Eguna, ez? Bermutikoa, bazkaria, bazkalostea. Lagunekin jatea hori guztia, herri San Ferminetan jatea hori.
Gainera, herri San Fermina daude nahiko zentroan orain, ez? Bueno, bai, osea, nik daukat etxearen alboan, osea, que oso ondo. Osea, eta plazaren alboan nahiko ongi egiten zuzulo, zein bi ematen diazun? Bai, oso ondo egiten dut. Kale nagusian ez dago hain zara eta gehiegi, baina oso ondo. Eta kuadrilla guztia hemengoa da? Edo ekartzen dituzue lagunak eta kanpokoak? Osea, egiten dugu bizitza Aldezarren, baina batzuk bizi gara Aldezarren, beste batzuk Txantrean, Rotxapean, guztietatik. Noiz baita ikarri duzue atzerriko norbait, San Ferminak erakustera? Nik ez, da pixka bat lio, egon behar duzu pendiente eta hobeto nire bolara egotea eta jazta. Bai, agira batzutan amaren papera, egiten duzula... Hori, bai, da pixka bat rollo, baina, bueno, badaki jendeak hartzen duela jendea eta ondo, Oso, ongi. Eta zein da zure gauzari gustokoena gaur? Planetatik zer dago hor daukazuna, hau egingo dut gaur? Gaur? Bai. Gaur ez daukat planari, agian lo egin, agian etxera igan goiz eta jazta. Ja, egiten dira maldan gora, azkeneko gura San Ferminetan? Gaur agian deskanso. Venga, ni ere, nik uste gaur lan eta gero beste deskanso. Ongi pasa, naia. Bueno, bikote, zer moduz partidua? Ondo, oso urduri, egia esan, baina, bueno, azkenean ondo, frontoia hau xamarra, ez berriña, azkenean, baina, bueno, ondo. Ez berriña eta gainera San Ferminetan giro honekin, da nahiko horrela espeziala, Resakakin. Resakarekin zaudete? Nik Ni resaka pizkat bai. Atzo gauean azkenean atzenatik ginen eta jazta. Baina, nahi nokazue freskagarria horrez? Ja, hori resakarekin. Regulatzeko, bestela. Eta horrein zer duzue, eta jarraituko duzue, dutxa hartuko duzue, edo... Nire kator kuadriako bat, así que bere etxera jongo nahiz aldatu eta juerga. Egia da, kuadriakoak etorri dira animatzera. Bai, hombre, agradecida. Baituzu fansak. Bai, pizkat, bakarrik. Lehenbiziko aldia, tortzen dela. Osea que... Hombre, San Ferminen ya ez dute eskusarik, hemen giroa. Gainera erdian, osea que gainera zentroan bizi da, oinez eta jazta. Zure kuadriakoak etorri dira? Bai. Hemen, begira hor daude. A ber, agurtuko dugu, Sararen familia kuadrilla, Oye, pues oso ongi, fansta guzti, disfrutatu, neska. Engortean gehiago. Bai, hau, ospatzen da beti, porque ni... Hori, lehenengo aldia. Bai, lehenengo aldia, así que espero dugu rengurtetan baita ere egitea. Eta joaten zarete beste herrietara baita ere, porque Barañainen ere egon ziren partiduak... Bai, lehenbiziko aldia jolazten dugula batera, eta ni bai jolazten nuela, jolaztu gune baita ere Barañainen torneoa. Hori da. Eta orduan, pues agertzen direnean torneoak jolaztera eta jazta. Egiten duten San Fermin txikin beste bat. Oye, pues agian esaten dute, badaude hor, Badaude mañetan jolazten da. Pasen urtean egon ziren. Hori da. Baina ni ez no jolazte, baina... Ni entzun dut, egongo direla segurazki, así que... Así que hor egongo gara ba. Ea irabazten duzuen San Fermin txikiton ere? Ea. Ikusiko dugu. Oso ongi bikote, ongi pasata gora San Fermin. Gora San Fermin, ni esker. Bueno, bikote, zer moduz arratsaldea? Arratsaldean oso ondo, bai, hemen pilotarekin oso pozik. Egon zara zu arbitra, hemen antolakuntzan eta... Hori da, bai. Eta zu ere antolatzen, asunto guztia? Bai, pizkata antolatzen, bai. Izan dela nahiko movida handia, Ze normalean, hemen, hau, jitoalaien partidu izan da, lehenengo urte antolatzen dana, Bai, hori da. Gure ideia da pizkat, Iruñan dauden plazak pizkat berreskuratzea, eta pizkat gure ideia reibindikatzea modu honetan frontoia erabiltzen dugula, eta gehan ere berrikuntzak egin behar direla, ez dago oso erreformatua, eta orduan gaude hemen kasu honetan frontoiari erabilera bat ematen, eta Labriteko partiduen aparkelekua ere kentzeko intentzioarekin, hemen gaude baita ere, eta oso garrantzitsua da alternatiba antitaurino bat izatea egunero San Ferminetan, eta beste motatako
ekintzak hori da. Eskaintzea jendeari, Hori da, bai. Ze gainera, bueno, beti esaten da, eski plazan dagoen gero, baina benetan ez da hola, Osea, azkenean kaleetan daukagu kriston giroa, eta antitaurinoak garen ontzat, behar ditugu espazioak, bestela zehingo dugu, etxean geratu, ez. Hori da. Horretatik ere bai, osea, gure gitarauan, aurten, lortu dugu izatea plaza bat, Delau plaza, osea, dugu kontzertuak, txosnak eta, baina, masaia, saiatzen garena da, arratsaldero plaza horretatik kanpo gauzak egitea. Osea, gaur da hau, pilota txapelketa, baina adibidez 13an daukagu Palestinaren aldeko mani bat, eta elektrotxarangak, eta, bueno, eskatinetan. Bihar gainera dago Bingo Travestia, nire superfan. Bihar dago Bingo Travestia O-plazan. Ez da beste leku batea, baina O-plazan dago. Aurrekoan ikuste izan zela gora, Iruñan edo, Montonen aurrean edo. Baina bai, Bingo Travesti marabila. Joan Marko Zara, gustatuko zaizue ikusi. Oye, pues primeran, eta gainera ikusten ditugu hor, daudela kamioiak orgoian, normalean daudela hemen behan, kontatu didazuele, no? Beraz, elburua, prinsipioz lortu da, ez da, pizkat? Eta nola egiten duzue, itxi eta fuera, edo... Bai, adibidez, partiduak daudenean Labriten, haiek aparkatzen dituzte kamioiak hemen frontoian. Orduan, eraman genuen dinamika bat aurrera, okupatu genuen plaza hau, jarri genituen hor sarreran baiak eta ezin izan ziren pasa, bueno, etorri ziren munipak eta dena, baina, bueno, lortu dugu bintzat ja kamioiak orgoian aparkatzea. Eta, pues, berriz ere izatea hemen gure espazioa. Zuen txokoa, ba oso, ongi, ba disfrutatu, gora San Fermin alternatiboa, eta gora zuek. Eskerrik asko. Mila esker, apazu. Bueno, neskak, nola dijo azte San Ferminak? Ba, nahiko ongi, Nekatutak. Nekatuta, eske ja, zemagarren eguna da gaur, 5garrena edo 4garrena? 4. Kontuak galdu ditugu. Bai, nik ere. A ber, 6, 7, 8 gaur 9 4garren eguna. Claro, bez, 4garren egunean, ba, nabaritzen daia, logure falta. Logure falta, joaten da aldapan gora asuntoa, baina gero 5garren 6garren egunen sartzen za horrelako energia baten moduko bat, ez? Ja, sartzen da rolloan eta ja, bazoaz aurrera, Bai. Ja, bueno, baita ere egunak egun pasa, ateatza ez bakarri gauetan, egunak bazkariak egitea. Disfrutatzea ere eguna, gauak betira berrintxuak. Bai. Eta nahiago zuen eguna zuek. Orain bai. Osea, lehenengo aldia da, eguna aukeratzen dudala. Baina behin eguna dazatzen duzunean, bai, eguna aukeratzen duzu. Bai. Gauak uzten dizute, ja, kao. Fulminada, bai. Eta gazteago zarenean, bai, gustako dugula beti gaua, Eta da, como, eta egitorruzu zure espazio, iunagoa da, horrez, zure privatasuna, baina gero ja, luten zaren ez, dago, bai, no, bermutiko, bazkaria eta bazkalostea. Eta pelota ikustera, etorri garela Iraia Mateo eta Ekine ikustera. Hori da. Gora eskupilota emakumena. Hori da, behar dela. Barainainen ere egon zen, Barainainen, gaur ere, San Fermin eta gero prestatuko dugu San Fermin txiki. Hori da, San Fermin txikitan ere egingo dela, esaten da, pues oso ongi. Zuek egon zaite antolakuntzan? Antolakuntzan ez dakit, baina jokatzen bai. Zuk ere jokatuko duzu? Bai. Nik animatzen naiz. Pues baduka kodriako batere animatu nahi duela, Bai. Hombre, bai. Etortzeko, ongi etorria emango diogula. Oye, pues primeran, pues oso ongi pasan, eskak. Eta animo, ea aldapa gora egiten duzuen. Horren aldapan gora. Ura pixka bat eta gora. Ba, oso. Beti gora. Eskerrik asko. Zuei. Esker, agur.
Bueno, a ber, zer modu San Ferminak? Hemen ederki, pilota partidutaz gozatzen eta gustora. Claro, pilotaria izanik ektorri batza alternatibatu dara, Bai, ederki partidu eharra botatzen ari dira eta hemen ikusten. Gainera neskena lehenengo, orain mutilena. Bai, plan paregabea. Badainainen bezala, ja, hasi behar dira ere emakumeak hor pilotan, gozatzen. Noski, hemen frontoia guztientzako da eta nahi duena jokatzea eta hemen ederki. Eta zer pentsatzen duzu, hori, laboriten normalean partiduak izan da, hemen jitolai ere hartzea eta erabiltzea, modu herrikoi baten modura. Primeran, hemen frontoia kalean daude, edonon etorri daiteke jokatzera eta ederra dago, hemen kaleko jendea dago jokatzen pilotan eta ikusten gustora. Oso, ongi, eta zein da gaurko plana, konta iguzu, Gaurko plana da marearekin eramaten ustea eta ez dakik egun bukatuko dugun. Oso, ongi, fluir, esaten dena fluir. Hori da. Oye, pues gora San Fermín, eta disfrutatu. Hori da, gora San Fermín. Bueno, saio eta oskia, zer modu San Ferminak? Ongi. Oso ongi disfrutatzen, Bai. Gainera kriston eguraldia, kriston giroa, orain pilota, gustoko duzue pilota? Bai. Lehena izan da, nesken partidua ikusi duzue? Zeunden horario. Zeundeten horratzean, zer daude hor jokoak edo zer dago hor? Kirolak probatzeko. Kirolak probatzeko, dira nahiko ezberdiak, esgrima eta rugby antzun dut. Bai. Saskibaloia ere bai dago. Eta baloia, gimnasia. Eta zein da zuen gustokoena? Saskibaloia. Jokatzen duzu normalean eskolan edo kanpoan? Eskolan. Eskolan, bai. No, ze eskolatara joaten zarete zuek? San Fermín ikastola. San Fermín ikastola, San Fermín disfrutatzen duzu pila bat, Bai. Eta zein da zuen gauzarik gustokoena San Ferminetan? Erraldoiak. Barrakak eta erraldoiak. Ikusi dituzu joan zarete barraketara eta ikusi dituzu erraldoiak? Bai. Egunero joaten zarete edo noiz benka? Noiz benka. Eta txurroa gustoko dituzue? Bai. Asko? Bai. Nik ere. Jan dituzue txurroak? Bai. Egunero ez, porque bestela tripako mina. Egun bat, bakarri. Aizpak zarete zuek? Ez berriak zarete, Bueno, neskak, pues oso ongi pasa. Zein da gaurko plana, baduzue plana edo ez, improvisatuko duzue. Zer zaudete, Aitonarekin? Bai. Aitonak zer dio, zein da plana? ¿Cuál es el plan? Hauekin egon? Eta zaindu, pues primeran elkar zaindu. Bai. Oso ongi pasa, familia. Agur. Bueno, zer modu San Ferminak? Ostras, primeran, ia, aitak, desberdina. San Ferminak, galtzen dituzue? Aiaten da, me cabe eso. Jorran libre. Markel! Juhu! Markel, etorri, aitarekin ez utorri. Bueno, ongi. Giro ona eta gauez desberdina da. Egunez baino, baina egunean baita ere, Egunez gustorago, Ia, gauez baino be, Claro. Nire ustez bai. Nire ustez baita ere. Hombre, hemen duzuek kriston kuadrilla, kaixo kuadrilla. Badakizue euskeraz? No. Pixka bat ez da ere? Sí, sé decir una palabra. Zer dakizu euskeraz? Kaixo. Kaixo oso garrantzitsua, oso garrantzitsua. Agur. Pizza bai, pizza euskaraz, gazteleraz. Ongi etorri. Eta Markel zer gehiago? Bai. Eskerrik asko. Bidaia on. Hori, bidaia. Hombre, badakizue orduan zerbait, Eta zein da gaurko plana, zer duzue gaur? Egingo, joanten ari gara medialunara, kirol umearen txat, eta tortzen ari gara, takoneratik zegoen umearen txat, eta txikiaren txat beste jokua bat, eta Egia da, takonean daude jokoak, eta hemen daude kirolak, edo? Kirola, federazioa egiten dute olako raro zerbait, erakusteko bere kirolak umearen txat, eta txikiaren txat, eta egiten dute gauza politak, bai? Oye, pues disfrutatzera orduan, Bai, etorri egunero. Egunera zatozte? Ez, batzuetan lo egin behar duta. Oye, disfrutatu kuadrilla eta gora San Fermín. Gora San Fermín. Agur.
Bueno, utzi dugu Jito alai eta sartu gara Iruñako kaleetan bete-betean. Ea zer moduz dagoen giroa gaur dago nik uste topera, así que guazen. Bueno, Zuaitz, zer moduz dijo de San Ferminak? Ba, primeran, 6 eta 7 topera, atzo ja lasai zen gaur nuen oposaketako defentsa. Oie, egia da, zuzara oposaketak egiten egiten horietakoa. Hortan nabiltza, así que gaur 11etan, bueno, 8etan egon naiz, baina, bueno, ja gero 11etan izan dut defentsa, nahiko ongi atera da, ja, alguna vez bakizu derolakoak diren, ez? Hande imenka, ez? Eta, bueno, estarria ja nahiko kaskata dut, baina, bueno, ongi joan da, orain lagunekin pixka bat, eta gero peina ateratzen denean joango gara peinarekin, eta bueltatxo bat ematera, ez? Txarangarekin. Atope, gustoko dituzu peinak? Zein da zure gauzari gustokoena hemen San Ferminetan? Gauzari gustokoena lagunekin egotia, baina zezen plazara jaz nahiz duaten, ja hauko egin nion, ja, dula... Oso, ongi egin behar da. Eta, baina peinaren ambientiko hori lagunekin kuadrilla, txaranga hori gustatzen pila bat. Bai, ez que nik uste ez dela, gauza egin gabe, egin dezakegu beste gauza, ez? Ateratzerakoan... Bai, ja, hauko egin nion, eta gero daude momentikoak, baina, bueno, beraiekin elkartza gero ere gustatzen zait. Eta gauetan ja ibiltzen naiz, ja, igual zaharrekin naizelako, baina ibiltzen naiz gutxiago. Ez gustatzen gehiago egunean zehar. Bai, eguna polita da, gainera eta normal, ez? Horrela, iria horrela ikustea, jendeza kalean, bazkaltzen... Astetarrean hobeki, gero asteburutan, bueno, tortzen dira giri guztiak eta ala, baina, bueno, orain ongi, nik uste ongi pasatuko dugula, eta berz egiten dugun gero, ikusi dugu. Giriak welcome edo ez? Ez. Bereziki alde zarran bizi gara, eta justo hor Nabardiako plazan, eta usten dute dena, portala, suntxitua. Osa, orduan, bueno, ere azerratzen gara, ez? Hemen bizi garen hau, pues, bueno, ere sufritzen dugu egunero hori, gero alkiler turistikoarena ere, eta orduan, bueno, horrekin ere adiegon bar gara, ez? Ze gero eta turistifikatua dago, subalkilerrak daude ere, eta, bueno, hori ere horrekin adiegon bar gara. Oye, pues primeran, eta hain nola zoazte? Dizu hor lagunak, ez? Bai, hauek dira, bueno, bakate pizzeria bat hori Turramako auzoan, eta etorri dira orain, aterea lanetik, eta hori ere, egin barzei pixka publizitatea, ez? Olio pizza bar daukate, oso ongi dago, eta bueno. Goxoak daude pizzak? Bai, oso goxoak daude, bai. Fijo? Eta entrantak ere, baina pizzak ere, eta postrak ere. Así que, bueno, egonen gara. Oye, pues bien, resakarako primeran pizza. Hori da. Venga, ¿cómo San Fermín? Ale, agur, bai. Bueno, Roberto, Sanutzelai Peñakoa, zer moduz zaude? Oso gustora. Oso gustora, San Ferminkan beti ongi, ez? Ba, hombre, jakina, nola ez? Gainera zu peña batekoa izan da, zaude murgilduta bete-betean, eh? Hoxe, bueno, zezenak usi ditugu ja, alde batean baino... Ongi, egin behar da. Bai, Beste giro guztia, primera baina, gauza batzuk guzti behar ditugu, ja, adineko gara ja, Eta gero, eraiki behar da alternatiba antitauri noa da, Bueno, nahi berdin zaiz, Zuri berdin zaizu? Ni naiz kontrakoa ez aldeko, baina, goitza bere moduan, eta? Zu baitzara, Espainiar pintatzekoaren aldekoa. Nola? Espainiar pintatzekoa. Hori ere ez, Pues oso guapo geratzen zaizu, ni bezala? Ez. Ez da ere? Eta zen aldekoa zara, orduan, gara aldekoa? Gara orden aldekoa. Hori bai. Hor bai, elkar... Eta zein da gaurko plana San Ferminetarako, gaurko laugarren egunerako, porque ja gaude... Hombre, badugu ja, begira, peinarekin izan dugu bazkaria, orain, pues hori, batzuk utzi ditugu, hori, zezen aldekoa direnak plazan utzi ditugu, gu hemendik, eta gero, puro relajo, badakizu badago. Puro relajo dago gaur, egia da, nira gustoko du puro relajo. Oso, jarraitzailea gara. Oye, pues zango diot etortzeko, karo, azu zaiz? Hori da. Oye, pues puro relajado dengo zara gaur. Disfruta tu. Mira esker. Oki pasa, eta gora San Fermín. Bueno. Zer ari gara ospatzen hemen? Bueno, San Ferminak, ostri beti bezala eta urte betetzeak, baina batez ere, alaitasuna eta hori, egitako jaietan eta oso gustora. Así que ongi etorri gure festara. Oso gustora, ode hemen gainera kalea dokazue kriston giroa. Kalean betea eta hemen bazkaldu dugu, kalean. Eta, bueno, batez ere uraldi honekin, pues oso gustora. Uraldi honekin primeran. Bai. Gozada hutsa da. Eta jarraituko dugu, Eta nola lortzen duzu hemen kanpoan bazkaltzea? Hemen tabernaren batean alokatzen dugu? Noiz benka, pasatu dira, kamioiak,
Hondakinez kamioiak, baina berdin zaigu, hemen gaude eta bapatean, venga, ipurdia barrura. Eta hori, horrela. Eta zartzen duzu, Nolakoa den Sanferminetako antolakuntza, Batzutan uste dugu sozialki ezin garela antolatu edo, eta gero Sanferminetan ikusten duzu eta, hau, jendea antolakuntzari gabe ez da gertatzen. Eske hori, hori da, horrelakoa dira Sanferminak eta, bueno, pues jarraituko dugu horrela eta, bueno, eratzen zaizkigu, egun asko orduan, venga. Pues palante, energiarekin gozatzera. Eta loren urte betetzea da, zorion duko dugu. Uste dut hemendik dago. Hemendik dago, guazen bilatzera. Guazen bilatzera? Baina nahi baduzu abestuko dugu hemen, Hombre, abestuko dugu, noski. Orain txertan. Talde! Que dio mi corazón. La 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 la. La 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 Azten arako giroan duzuen. La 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 la. Oye, txalo bero bat, Xaloa telebistakoak gara. Nongo zara zu? Bazango telebista. Kasedakoa zara. Oso ongi. Eta zuere kasedakoa. Bai. Eta zatozeze urtero. Sanferminetara urtero. Urtero honetara, bai. Honetara, Txekriston giroa dago. Aprendí esta canción. La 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 pa pa la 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 Ongi pasa. Apa xaloa. Bueno, txorrosin ere. Hau da raizezeko kamareroa, kamarero eta bezlaria. Pues aquí terminado todo el mogollón. Qué guay. Con esta movida. Pues disfruta. Ongi pasa, agur. Miren, zorionak miren. Bere urtetzea, zer moduz miren. Oso ongi, ospatzen. Ez que Sanferminetan ospatzea da la hostia, bete dago jaia. Ez dakizama kuadria, azkat ja hemendik Iruñetik. Hombre, normal. Laguna, zure urte betetzea da, zorionak, bena. Claro. Oye, pues super gustora. Begira, hor dakazu pantzak. Bai, nire lagunak dira. Lagunak. Las más cabronas. Las más cabronas. Sí, bai, barkatu. Eta, mamarrates, pero buenas muchachas, fijo. Eso es, bai. Oye, pues disfruta tú, miren, zen da gaurko plana. Pues, ez dakit. Donde me lleven. Vale, aizeak izango du. Bai, hori da. Oye, pues disfruta tú, ongi pasa. Asko. Oye, primeran, planazo. Ongi pasa. Vale, mi esker. Vale, agur.
Bueno. Zer modu San Ferminak, bikote? Ba, oso ongi, bete berdin oso ongi. Bai. Gustora, San Fermin? Ba, oso ongi, Iruña. Kriston giroa dago Iruñan San Ferminetan. Oberena, San Ferminetan oberena. Zarete San Ferminerak peto-petoak? Bai, ni bete berdin. Urtero etorri naiz honeda eta oso ongi. Alkatea derregikoakoa. Begira, oso ongi. Alkate, Eta etortzen da representando, herria representando. Ez individuala. Individual. Egia da, ni ere nagoenan lanean naiz representando eta lanean ez nagoenan naiz individual. Individuala. Horrela, eta diferentziatu da gara, azkenean bakoitza da gauza asko. Bai. Oso ongi gaude. Eta etortzen zarete beti Iruñera? Bai. Ni orain dela 20 urte beti hemen. Ferminetan. Zu ere? Bai. Eta zu ere hangoa zara? Bai. Herri berekoak zarete. Lorkakoa da. Lorka, eta? Ni, barkotako naiz, baina bizi naiz Ariotzen. Oso. Eta Deierrikoa naiz, bai. Deierri kriston baiara baita ere, Bai. Ni gustoko dut, ni naiz Etxauri barkoa. Zara Etxaurikoa? Bai, hau telebista da bastandarra, baina ni Etxaurikoa. Bale. Orduan gaude. Zer? Ai la Virgen Santa. Virgen beti Santa, baina gero ezakin ni. Efectivamente. Effective Wonder, hori gertatzen da. Eta zein da gaurko plana? Gaur, ez dakigu. Hemen bukatu arte, ez dakit. Potetxo batzuk, girotuta. Bai, hori da. ¿Cómo se echar un polvo? Ui. Nola esaten da, txortan egin? Larruajo edo txortan egin? Larruajo eta... ¿Berbenir? Hori da, pues larruajo zea eta berbenir nahiko planona da. Eso es, efectivamente. Hori da, Effective Wonder. Hori da. Oye, pues planona, bakoitza nahi duena, baina disfrutatzea, nahi duen modura, Bai, hori da. Gora San Fermin. Gora San Fermin. Mil esker, bikote. Osos, ongitan. A ver, bikote, zer modu San Fermina? Oso ongi, bai, gustora. Girotuta? Bai. Zein da gaurko plana? Laugarren egunez, bai. Disfrutatzea. Parrandan, hori beti. Bueltika edo parranda, ez da berdina, Ikusiko dugu, hori da, bai. Nire plana da, bazkaldu dugu elkarrekin. Atzo bueltika eguna gaur parranda bota izateko. Kuadrilla honekin, bazkaldu dugu. Eta nire plana da, momenturen batean, ke-bomba bat egitea eta eskapatzea. Ke-banekin egingo zigula, Horako da. Ez dira enteratu behar. Nire naiz horren aldekoa, Eta bestela teatzen dute, Etxabira Juan Barrodanez, Etxabirako busa daukadala, orduan. Baina egiten dio elkarrizketan hori. Elkarrekin, elkarrekin, bai, mintza praktika. Mintza praktika. Vale. Nahiz egin nahi duzu. Eta zer da gehien gustatzen zaitzuena San Ferminetan? Gauza asko, ez dakit. Ojo, neri zeia. Zeia maravilla. Zeia, bai, gero, bermutak, osan hitzak dira San Ferminak, azkenean, aniztasun hori, Eta egunak edo gaua? Kaleko giroa, gaua. Gaua nahi agut? Bai. Deitu? Bueno, dena, eske balio delako, atxaldelako, gauerako. Zu eguna edo gaua? Biak, Ostras. Pepitera. Oye, pues a tope. Egun bat gauza bat eta bestea. Claro, es que badokago demora, bederatzi egun, zenbat dira, Eta gehien gustatzen zaigunare fritoak. Bermuta. Zein da fritori gustokoena, zuendako? Piperbola. Piperbola eta non hartzen duzue? Edo non. Ez duzue lekurik? Templeko moskovita. Banekin Moskovita maravilla, bai, nik ere gustoko dut. Aika puretilla. Oye, pues oso ongi, zaudete kuadrilla oso dete? Kuadrilla handia, behitu zenba, eman barrido bat. A ver, barrido, kuadrilla, agurtu, a ver. Agurtu, begira, Kuadrilla oso elegantzia daukazue, bueno. Disfrutatuta gora San Fermin. Baita zuek ere, gora. Gerrik asko zuri. Animo. Orduan, xalba telebistarako, Euskaldun eta Katalan bat, ezta? Bai, Euskalduna eta Katalana. Katalana, zi. Nik jeidan ikasi nun, eta hor bere lagunen nintzen. Eta ekarri duzu, San Ferminak eragustera. Bai, bueno,
nik hemen iten lana eta beak Donostin. Ah, behitu? Sí, bueno, complicat, no zaten da, pixka bat komplikat. Una miqueta komplikat. Eta Donostin ez duzu euskaraz ikasteko aukera? Bai. Bai, badauke euskaraz ikasteko aukera, baina oso zaila. Esate oso zaila dela, beako guzti jartzeizkio, baina bueno, ez da ez erresa. Orduan, nik erakuste jo batzutan, tarte batzutan, eta bueno. Poliki. Mantxo, hori da. Ez duzu ulertzen ezer? Ez. Normal. Zu katalanez, itzegin zu katalanez zerbait. A ver, sí, pero ¿qué vos que diga? No sé. Digan, kaixo zer moduz. Kuyon, Mireia, zabala kadira, kakauraz. Hoizan nahi du, Mireia, eseri zaitez aulkian, eroriko zarata. Mireia, zabala kadira, kakauraz. Zabala kadira, kakauraz. Anem kapakasa, guazen etxera. Anem kapakasa. No anem kapakasa. Baina, joan nahi ozonean, esan barruzu, anem kapakasa da, guazen etxera. Guazen etxera. Anem kapakasa. Juan Bulsirra kas. Juan Bols. Etxera. Anem kapakasa, guazen etxera. Hori da. Zelako txapaigan ematen. Ez da, importa. Orduan zuen, lehenengo urtea da Sanferminetan noe? Ez, nire bigarrena, nik aurreko urten mazterrein hemen, eta bueno, laneako hartu ziaten, Iruñan, eta laneako hartu ziaten, eta bueno, hemen txe, gozatzen, munduko festa hoberenak die, giro hau egunero, paregabea egia, paregabea, ordu guztitan, eta oso ambiente sanoa, danak lagunegea hemen, eta bueno, mundiala da. Egia da, jendea bihurtzen da jatorra. No parlo en euskera, pero laburu bataka. Transizioa, euskaldun transizioa natzera izara, ez? Karo, oso ongi, oie. Euskaldunen intzela, Bai. Euskalduna eta gainera, Nafarra ez. Eta jabarkazu itxura da... Donostiarra esate jate. Iputxi itxura daukazu. Goierritarra. Pues ya está, aupa Goierri eta aupa Kataluña. Venga pues, aio, agur. Zergatik ez ikusten sakanan salbatela. Oso galdera ona, jefeari galdetu barko jo, ez dakit. Asuntoa da baita ere, Iruñan badakit PSA jarri zutenean, konfliak... Gorritxo sistemas de descansoko bezeroak aholkatzen 3. belaunaldia gara. Gure esperientzia sakonaz, deskansu sistema osoan jartzen dugu atentzioa. Hau da, ez gara koltsoi saltzaileak, ergonomia kriteriok erabiliz, persona bakoitzaren gorputzari egokitzen diren koltsoi, somier eta burukoez aholkularitza eskaintzen dugu. Deskansu ezin hobea izan dezazun, zure gorputzerako molde perfektua bilatzen dugu. Adin eta forma fisikoa, dolentzia, gaixotasunak guztietarako produktuak ditugu. Gaueko deskansuaz gain, neurri personalizatuan egindako sofak eta butakak salgai ditugu. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com. Bueno, cuadrillas, zer modu Sanfermina? Oso ongi. Disfrutatzen topera. Bai, alatxe. Bai, pixka lanakin eta uztartuz, baina, bueno, bai. Berdin, baina, bueno, egin daiteke, ez? Gauza bat bestea? Bai, indateke dena, Sanferminetan dena da baleko. Hori da, eta nongo zarete? Uitzikoak eta... Ni leitzarra? Eta ni uitziarra baita. Oso, ongi, eta tortzate urtero edo ez? Batzutan bai, azonez. Nik ustez, hemen bali magaude urtero tortzen gala. Eta egunero ez, porque bestela igual gehiago egiten da, ez? Oida, noiz hemen reposio pixko bat ez da gaizki tortzen. Gainera herrian primeran, ez? Herrira joaten zara, azten zara horre Sanferminatik eta gero hueltan zaude fresko. Bueno, bai, baina sare sozialetan ikusten badoz hemen da biela norbatxe, horre bidi pixko bat tortzen da, Egia da. Eta zein da gaurko plana? Nork esango dit gaurko plana? Zalde pasa etorriga, gero kontzertun bat ikusi eta hau do etxera. Baduzue horre kontzerturen bat ja
Badakizola joango zaretela, o ez? Ba, gaur dupla ikusi nahi ginun. Ostra, egia da gaur dupla. Bai, eta gero gorka urbizun kontzertun zati bat, dena ez nik uste. Non da dupla? Non den dupla? Herrikon. Herrikon dupla eta gorka urbizun Gazteluan parantzan, Bai, hori da. Eta gero, zegoen zerbait ere konpainian edo horko plaza horretan, ala ez? Ez dakit, hortazuz gai formatu. Egin ezakezu turra, konpainia herriko Gazteluan parantza eta tope. Hoi da, aber zer dagoan. Oye, pues oso ongi pasa eta gora San Fermin. Gora San Fermin. Gora San Fermin. Apa, gaixo! Zer dago San Ferminak? Oso ongi, primeran, beti bezala. Bai. Kriston giroa dago gaur gainera. Bai, lainopen, itzalpen, baina gustora. Baina agian hobe, ez? Porque hainbeste berorekin ere... Bai, bueno, fresko ez gaude, baina atzo bero handiago egitezun bai, oso ondo, giroa primerakoa, jendea ere bai, eta primeran, oso gustora. Eta zein da gaurko plana? Ba, gaurko plana eguneko plana da. Goizetik etorri gea, eta ez dakit, 11 arte edo itxarongo deu txarangak atera ditezela zeatik. Peinaketa atera ditezela zezen plazatik eta beraiekin kale jiratxoain eta etxera. Nahiko. Badaukazu peinan ematola gustokoago o ez? Ez, denak, txarangarekin eta atzetik joaten gea eta bueno, ez. Txandaka joaten gara. Oso ongi. Zaten zuen egunik guztokoena, baduzuet bat, jendea guztoko bai zeia. Nire zeia eta azatzen amalaua. Ba, jendeari pena ematen dio, baina niri 14 gustatzen zaik. Ja, 14, bat nire kriston gozada da. Bai. Eta como venga, azken kartutxo erre behar dugu, Bai, ezakit badoka, nola baiteko xarma bat, bai. Da, inauterietan bezala, bai, azkeneko eguna pena ematen du, baina politxena, bai, niri gustokoa dut, bai. Oye, pues oso ongi, pues... 14 arte itxaron hor dugu, aldapan gora hor mantxo. Tartean atxedena egingo dugu, bale? Bai, beharrezkoa. Atxedena egingo dugu, lan pixka bat egingo dugu, eta 14an berriz ere. Oye, pues primeran pasa, disfrutatu. Zuek ere bai. Eskerrik asko eta gora San Fermin. Hori da, gora San Fermin. Bueno, bikote, zer moduz? Ba, ondo esan berko, hemen txe. Pixka giroteno kontzertu horretik, eta iritsi behar. Eta etorri zarete gorka urbizu ikustera, o? Oida, bai. Esklusiboki etorri gaunea, gorka urbizu ikusi, eta gero etxea, baina bai. Ai, benetan? Bastanteko fanak, eta hoxe, bai. Nongoak zarete? Donostikoa, eta ni horretakoa. Behitu, eta etorri zara bakarrik esklusibo, ontara zarete joran geratuko. Gaur behintzat, eske ja azte uranin ditugu, orduan, karo. Gaur ja deskantxo eguna, jatu dakagu eta aprobetxatzea, baina, bueno, ez da gotetakota. Asteburua izan da intenso, gainera jendetza ibigira hemendik, Hori da, hemendikan bai, gero lezakane bai ibiligea eta horre bai desenteko, Osea, izan gintue, Iruñako San Ferminak, Lezakako San Ferminak ere? Euskal Herri guztia, hortxe. Atopera. Eta zein da orduan gehien gustoko duzuena San Ferminetan?
egitea eguna, gaua, ez dakit, peña, kontzertuak. Nik uste bakoitzak bere momentua dakala, azken finean, eta ez dakit, segun eguna o segun zure planare bai, nire egia esan dena gustatzen zaizkit. Ez dakit, hola aukeratzekotan, ez dakit. Eguna eta gero gaua egia esan da, eta gero goiza ere bera daka. Bueno, goiza bere gauza da doka, ez? Ni aurrekoan topatu ginen batzuekin Kriston fanak, Dianen fanak. Bakiz hor diren Dianak? Bai. Eta Dianak? Hori da. Gustoko dituzu zuekene? Aurten lehenengo aldi esan da Dianetan, baina, bueno, nahiko ondo esan da bai. Osa, guantatu zenuten Seia eta gero Dianak? Hoi ezakit, igual. Bai, no, Seia. Seia, larun batean etorri zineten, ez? Edo igandean? Igandean etorri nintzen bai. Osa, igandean etorri eta asteleneko Dianak entzun zen ituzten. Hori da. Oso ongi. Oye, pues disfrutatu, eta gainera hemen lehenengo filartuko duzu, ez? Kontzertu hendikan ez atzi? Nago etorri gau, zek espero baiet. Oye, pues gora San Fermin eta ongi, pasa. San Fermin, estoy quedando pasa. Vale, agur! Saludos a la vista. ¡Hola, San Fermin! Zer modu zirikote, zer modu San Ferminak? Oso ondo. Super ondo, bai, super ondo. Ambiente ona. Bai, ambiente oso ona, ez? Oso ona. Lehenengo aldiz hemen. Eta gauean flipas, gauean, vamos. Nahiago duzue gaua eguna baino? Bai, igual bai. Niri biak guztoko. Bai. Nongoak zarete? Gazteiz, bai, Gubio Gasteizkoa eta Burgos. Bueno, topera. Topera. Eta etorri zarete esklusibo gaur edo bazabete hemen? Gaur bakarrik, bai. Gaur bazabete gu buelta, behatziak 20 gutxitan. Osea, gozoia Gasteizera buelta. Osea, aguantatu behar duzue, bai o bai. Bai, hori da. Dago besteri. Eta zein da plana? Ikusiko duzue edo baduzue hor, komo zuen, bidea, gero igual entzierroa edo ez? Ikusi dugu DJ-a dagoela, eta horra jutia, kontzertua ere gorkarena, igualengak eta hori, eta jendearekin egon, basikamente. Ikusi dugu kale famatua dagoela, horra. Pues primera, nik uste gaur San Ferminetan kaleak guztiak dira famatuak, hemen erdia. Bai. Vale. Jendea leku guztietan dago jendea. Hori da. Primera, disfrutatu. Eta ez ahaztu busa, gerratu izan dira horrelakoa. Trena. Trena, Eta gainera dago superurrun, joan bar gara oin. San Jorgera, izan duzela. Bai, hori da. Bueno, mila bezak daude, hemendik hartu dezakezu, eta tita batean. Perfecto. Bai. Egon erne, jarri alarma. Eskatu, bestela burasoak, vamos. Hori da. Ongi pasatago de San Fermin, ez? Gora!
oso giroa dago laugarren egun honetan, eta ja gu ja lehertuta gaude, utziko dugu hemen jendea Gorka Urbizurekin, eta gu etxerat. Enbido. Baina, Erasmus esan duzu! Ni naiz Erasmusean doana. Osatu jovenin programa! Komisiorik ez dibizen trukeengatik erosketak jovenin txartelarekin ordaintzen badituzu. Multiasistentzia asegurua bidaietan zure kreditu txartelarekin. Eta gainera, abantaiez betetako jovenin etxe bizitza kontua. Informazio guztia joveninhastalostreinta.com webgunean.